Iru lagun gea, kuadriako iru lagun, erakien nula alokairuan pixu batea bizitzea jutea, eta hori lehenengo aldia da independizatzeko asmoa daukaguna. Alokairuan gaude, biok bizi gara etxe berdian joan, nahi genuen biak etxe berdinera. Eta aurkitu genuen bat, batean, 600 € balio zuela, eta... Ez dago, ia, osea, 650 € bera ez dago, ia ez. Holako etxeak balio dute askoz gehiago. Osea, izan zen, suerte handia, eta, azkar. Baionan alokatu genituen kolokan bi aparta ezberdin. Eta egia bi aparta hauek, jan daiteke, zirela intxanoak, jaren dugu. Ez eta suna bazten, argitasun guti, eraikin zaharrak ziren, apartak doi bat arrainatuak albezala, eta kontratua alokatze, kontratua marxila betekoa zen. Las viviendas son, los requisitos principales son que estés 12 años empadronada en Rentería. Tenemos que realizar también actividades para los vecinos y eso, para que participen en las viviendas comunitarias. Tenemos que realizar como 3 actividades para Rentería. Puede ser cualquier taller o cualquier cosa. Pues me supone ahorrar para un futuro, trabajar y estudiar a la vez. Al fin y al cabo la renta es súper barata, 90 € al mes, y eso te renta al final. Luego lo compensas con el voluntariado que haces, con lo que tú elijas, y bien. Cada piso tiene su norma y luego hay normas generales que los proponemos en la asamblea. Donostia arragea, horren Donostia hasi ginen bilatzen lehenengo, eta ikusiago aukera gutxiagola. Hiru pertsonentzako areta gutxigo eta kanpoko auzotan gehien bat, baina oso aukera gutxi eta inguruko herritan begiratzen nahi gara azkeneko astetan, da behin dikan ez dugu ezer horkitu. Nahi nuen amiku zen bizi, nahi ditu niz, handuten elkarte mundua, handut bizi nahi. Hots, fite gelditu dut eta sekatu dut urrunago. Eta adibidez, duela urte terrikin hola alderatuta begiratzen egon ginalare bai, areta espentza askoz gutxigo dago eta prezioko indikan eta altu gai. Adibidez, duela urte terri doa aldezarrean eta zeuden preziotan, orain kanpoko auzotan o inguruko herritan da pixu alokairun. Baina pixu egoki bat edo gustoko bat aurkitzen dugunen, oso azkarra ditu barra, ze behin baino gehiotan pasa zaigu, urrengo unen ja alokatuta egotea eta aukera hori ez egotea. Bai. Emantzipa gabe ezin ginen etxetik joan, eta orduan bilatu behar genuen 650 € baino gehiago balio zuen etxe bat. Ze bestera ez dizuten baten emantzipa. Emantzipa da laguntza ekonomiko bat, uste dut, Nafarroko gobernuak ematen duena, eta ematen dizu alokairuaren erdiaren kostea. Banuen beti buruan amiku zerena, sartzen nintzen aste burutan, bazen hori beti buruan, eta orduan sekatu dut erostearena. Eta apartak zaharkituak zirela, behar zela prezioaren beste eman obrak egiteko. Eta enetzat zaila zitzaidan proiektatzea, holako batean aparta berriak eraikitzen ziren, eta promotore batek eraiki ditu apartak, eta hor simiko bat egindata erosterakoan frantxez promotore handi bati erostea, baina hor izan da aukera erosteko, erosi dut eta egun hor daintzen ari naiz prestamu bat, eta prestamu hori alokairu bat baino merkeago da, eta janezake lehengoko interesekin untxa ateratzen naizela.